Urbieta, ongi etorri zen moduz? Kaixo, eskerrik asko, oso ondo, primeran. Ondo. Bai. Zuretzako ja ez da nobedadea, baina orain ere kontrako eserlekoan jarrita, zure ohiko eserlekuaren bestaldean, elkarrizketatuaren paperean. Bai, azken boladan tokatzen ari zaite alde honetan egotea, eta zenbat eta gehiago hemen egon, nahiago dut zuzauden tokian egon. Hori izan jakin nahi nuena. Ez dakit, urduri ez dakit hitza da, baina zeinek ematen du errespetu gehiago alde honetan egotean, edo hor egoteak. Neri hemen egoteak. Bai? Azkenean, bai, askotan pentsatzen dut, ze kontatu behar dut nik. Nahiago dut beste inguruan jakin eta bestei atera kontuak. Azkenean, bueno, ez dakit, ez da erresa, askotan norbera eta hitz egitea, eta, bueno, kostatzen ari zait. Eta hainbeste elkarrizketa eta gero geratzen da oraindik zerbait guk atera dezakeguna, berria? Hori zure esku dago, hori zure esku dago. Askotan esaten da, ez da, kazetaria beti topikoetan erortzen garela, eta beti galdera berdinak egiten ditugula, bueno, horretatik egonda, baina, bueno, nik uste du zerbait originala egiteko badagoela, Zan modu bat, batez be titular ateratzeko, orain arte kontatu ez dan zerbait, baina, bueno. Kazetariak elkarrizketa prestatu egiten du. Bai. Kazetari honek behintzat, guk adibidez. Elkarrizketatu bezala prestatu egiten dozu, ze kontatu nahi dozun, edo ez, edo zatoz eta ia zer datorren? Ez, askotan galdetzen didate, ez da nahi dituzu jakin galderak edo pixka bat gidoia, eta nahiago izaten dut ez, iruditzen zaidalako askoz ere era naturalagoan ateratzen direla gauzak. Ze ja etortzen bazara ez, buruan ideia batzuk dituzula, akaso batzutan lagungarria da, baina ni nahiago izaten dut gero netxarra duka, segun eta zer galdetzen didazu, nik memoria ere oso ona ez daukadala, eta akaso hor pixka komplikatzen zain kontua, baina ez bestela nahiago izaten dut, naturalagoa iruditzen zaidana. Askotan gertatzen da, eta zuriz esango dizut, elkarrizketatu batzuek nahi izaten dutela zerbait hor kolokatu, ez? Mensaje bat sartu, ideia bat transmititu. Hori zuk askotan ikusiko zendun, eta adibidez orain futbolarekin iaia egunero. Bai, gertatzen dena da, futbolariei zerbait desberdin ateratzea ez dela erreza ez, bai hor iruditzen zait, beraiek gidoia, mezua eman nahi dutena, berdin du zuk zer galdetu, beraiek mezu hori zabaldu nahi badute, botako dutela. Eta, bai, nik uste dute bestela, futbolariak ez diren kirolariekin errazagoa dela naturaltasun hori edo gertutasun hori bilatzea. Bai, horretaz hitz egin behar du, baina jaketa horrekin hasi garen. Zeinen falta da? Kazetarien akatsa da, jokalarien, futbolarien, entrenatzaileen ezin moduko bat da, biek daukate zerikusia, beti galdera berberak eta erantzun berberak entzuteaz. Nik uste dut hor, bi aldeen kontua dela, baina bai esango nuke, kasunetan futbolari ezari gara, ezta? Futbolariek badaukatela horma moduko bat kirol kazetariekiko. Eta asko kostatzen zaiela zabaltzea. Distantzia bat markatzen dizute, garai batean desberdina omen zen, kazetarien eta futbolarien arteko harreman askoz ere gertuko gogoa izate omen zen, niri ez zait gehiegi tokatu hori bizitzea, baina orain oso zaila da harreman horiek izatea. Nik orain aukera daukat Realarekin bidaiatzeko txarter berdinean, hegazkin berdinean, baina hor ez dago harremanik. Ez dago harremanik, kaixo, eta hor bukatzen da. Eta, bueno, nik uste dut hor bi aldeen kontua dela, baina bai topatzen duzula horma batekin. Nik behintzat sentsazio hori izaten dut. Eta, oso maila eta esfera diferenteak dira, baina zuri gertatu zaizu azken aldi honetan zuri egindako elkarrizketetatik irteten diren titularrak, edo aipamenak, edo aipuak, edo dana dalakoa, gero, esan eta gero kontziente izatea, nik esan dudan honek oi hartzuna eukidu. Eta horrek, ez dakit, ardura bat edo behintzat erantzukizun bat suposatzea? Ez zait iruditzen horrelako mezu potolorik zabaldu dudanik, bai, pixkat ni harrituta geratu naiz, hartu duen oi hartzuna kontu honek, ezta? Bai, ez, emakume bakarra izateak, gaur egun, nik esaten nuen, ez? Niretzat, nire inguruan hau ez da notizia izan. Nik kiroletako redakzioan lanean 13 urte damazkit, eta modu naturalean landu den kontu bat izan da, ni nire lankideekiko naiz desberdina sentitu emakumea izategatik, orduan bai harrapatu nahi pixkat jokozkanpo kontu guzti honek. Honek balio baldin badu erreferente modukoa sortzeko ez, badago jendea esaten dizuna, zu orain beste kazetari emakume batzuen erreferentea zara, ikusten dute badagoelako aukera, horretarako balio baldin badu,
fenomeno, baina altura hauetan hau notizia izatea bai iruditzen zait pitxin bat. Hori joanaz esatera, alde ona izan dezake, zuk aipatu duzun hori, referente bat sortzea edo egotea, beste persona batzuentzako, beste emakume kazetari batzuentzat, baina hau albiste izatea, berez ez da albiste apur bat tristea? Oso tristea, baina egia da errealitatea dela. Eta nik orain arteak kasu nion hainbeste garrantzia ematen, baina konstiente zara. Zu prentsaurreko batera joaten zarenean, edo harmailetan irratiko beste lankidekin batera zaudenean, ingurura begiratzen duzu, eta ez dago emakumerik. Akaso dago emakumea prentsa idatzian bai, edo telebistan ikusten dituzu, ez da, ez zelaian elkarrizketak egiten, baina gero nire kasu bezala partiden kontaketa egiten, niri ez zait tokatu. Eta prentsa aretora joaten zara eta galderak egiteko zaude gizonez inguratua. Orduan bai da, ikusten duzun zerbait, baina bueno, ez diozu horrelako garrantzia ematen. Eta gero esaten dizuten arte esan dizu, aizu, zu zara bakarra Europa Ligan nontan ari dena, eta ligan ere ez dago beste emakumezkorik. Ja hor ze pentsatu ematen dizu zen, hau nola da posible. Eta nola da posible, zergatik ez? Esan nahi dut, zuk esan duzulako erredakzioetan badagoela jendea, inalambrikoaren lan hori egiten badaudelako emakumeak, idatzizko prentsan, eta bar. Baina gero, esatari lanetan, edo zuk egiten duzun beste lan bat ere, programa saioak zuzentzen ere, ez da emakumena hotxik entzuten, normalean behintzat. Bueno, telebistan ikuste gero eta gehiago, kirol saioetan aurkezten eta emakumezkoa gehiago daude, baina bai, nik uste dut hor kontua izango dela, nik izan dudan aukera ez dutela izan bestek, nik uste dut aukera falta horretan egon daitekeela giltza, seguru nago badaudela nik egiten dudana egiteko gai diren emakumezko kazetariak, zalantzarik ez daukat, eta horra kasu izango da, nik izan dudan aukera ez dutela izan. Pentsatzen dut pixkat hortik joango dela kontua. Ireia Iturregi hemen txapen egon zan, eta honen harira, esaten zuen, bera jende askok zoriondu duela, bera izan delako emakumeen talde, lehen taldera iritsi den lehenengo emakumea, entrenatzaile kargura, eta Samamesen eseri den lehenengo emakumea izan delako, eta berak esaten zuen bai, baina hori ez da berdintasuna. Berdintasuna da, egunen baten, gizon zein emakume izan, entrenatzailea aztertzen danean, bere gaitasunak begiratzen direnean, eta berdin balio duenean emakumeen taldea zuzentzeko, zein mutilen taldea zuzentzeko. Hori ere apur bat bada, ezta? Aipatzen zenuen hori. Bai, nik hori izaten dizun, ez? Nire redakzioan, kiroletako redakzioan, ni naiz desberdina sentitu emakumea naizelako. Ni nire lankidea bezalaxe beste kazetari bat gehiago naiz. Hor nik ez dut desberdintasunik ikusten. Eta nik uste dut, eman didaten aukera hori ere, pitin bat badoala hortik, kazetaria naizelako. Ez zait iruditzen eman didatela ez. Eta orain, hortik ere badago pitin bat, ez da, emakumei ahotsa eman nahi zaie, eta berdintasunaren bidean keinu batzuk egin behar dira, askotan zalantza izaten dudala benetan sinistuta ematen diren kontu horiek direla edo egin behar direlako izaten ote diren, baina nire kasuan ni pentsatzen dut dela kazetaria naizelako eta ikusi dutelako egin dezakedala hori. Ez dut sinistu nahi behintzat aukera hau eman didatela emakumea naizelako. Lankideen partetik garbi dago ezetz, entzuleen partetik sentitu duzu azterketa moduko bat momenturen baten, erakutsi beharra zuk beste dozein gizonek bezain beste badakizula, ezagutzen dituzula jokalariak, ezagutzen duzula kirola, presio hori ez dakit norbaitek sentitu arazi dizun edo zeuk zere buruari edo ez da ere? Ez, gure entzuleen partetik ez eta inguruan ere ez, baina horrekin lotuta daukat anekdota bat behin gertatu zitzaidan Sadarren, Osasuna bigarren mailan zegoela, partidua kontatzera joan nintzen, Osasuna Extremadura, eta egin nuen topo Extremadurako kazetari batzuekin, gure kabinetara gindoa zela eta elkarrekin. Eta gizonezkoa zen, ondo antzegoena, eta aurra zitzaidan, bapatean, pero el partido, ¿quién lo va a narrar? Nik, ez? Pero tú sabes de fútbol? Bueno, jotama gehiatu nintzen, guain dela 4 urteko... Zemagarren mendean izan zen hori? Guain dela 4 urte, 3 urteko kontua. Eta orduan zutu egin nintzen. Bueno, ziur nago, galdera hori, beste gizonezko bati, ez zen diokela egingo. Eta zentzen, bueno, no te confundas, no te confundas, gainera. Bai,
hori izan da, daukadan anekdota horietako bat. Gainontzan ez dut somatu gehiago erakutsi behar dudanik, eta ez. Niretzako, berdin gizon zein emakume izan, niretzako esatari lana, kirol kazetaritzan, seguru nahi izango da dagoen lanik zaiena, niretzako behintzat. Erritmoa eman behar zaiolako, intentzio eman behar zaiolako, jarioa behar delako, batez ere irratian, ez delako irudiaren laguntzarik ez dagoelako, hori prestatu egiten da, entrenatu egiten da, ez dakit, etxean partidu bat jarri eta ensaiatu egiten da, edo natural irteten da. Ez, nik ez dute ensaiatu izan. Egia da, niri txikitatik gustatu izan zaidala irrati mundua, eta nire ametsa betidanik izan dela kirol kazetaria izatea. Eta nik amesten nuen, txikian nintzenean aiert, Errealaren partiak ematea, eta ni etxean radiokaset bat neukan, eta hor bai grabatzen nituen, orduan gehiagoak aso ziren elkarrizketak, lehen aipatzen genituen elkarrizketa bat, seguru, nire ama kasetak eta gordeta ditu, eta seguru oso galdera tipikoak egongo direla, grabatuta. Baina hori ba neukan, irratia, txikitatik maite izan du, gure etxean ere irratia asko entzun izan da, eta guk futbol partidak, Realaren partidak beti irrati bidez, garai haietan, telebistan ere ez zuten futbola etzen hain errez ikusten, ezta? Eta oroitzapen hori daukat, eta nik ez dakit den hainbeste entzun dudalako, gero egin behar izan dudanean, bueno, hasieran egia da, oinarria igual hartza kosta egiten dela, baina ez, gero, baina azkenean ikusten duzuna kontatzea da, hor ez dago misteriorik. Ikusi besterik ez dago zelan hitz egiten duzun, jakiteko asko ari zarela gozatzen aurten. Pila bat, bai, ze bueno, gainera, une gozoak, Bai. Une gozoa bizitza tokatzen da, eta nik uste dut, horrek ere laguntzen duela, ez da, baina niretzako sekulako esperientzia da, Realaren partida kontatu, bidaiatu aldenean, eta bai, txikitako ametsa gozatzen ari naiz, bai, hori esango nuke. Irratia esan duzu, umetatik zure memoriaren parte dala, futbol zaletasuna ere bai, edo hori geroago etorri da? Ez, hori ere txikitatik, gure etxean oso futbol zaleak ziren, dira gurasoak, eta bai, nik gero gainera gaztetan futbolean ere aritutakoa naiz, eta bai, gure etxean futbola beti... Hor ere fase ezberdinak aurrelari hasi nintzen, txiki-txikian nintzelako aurrean jarri eta korrika egin, eta gero edadearekin atzelintzez, bai, zelai erdian bukatu nuen. Oso evoluzio tipikoa da hori. Egur pixkat ematen, bai. Bai, orduan futbola txikitatik, bai, futbola eta Reala, zere Reala. Dinozu, berezkoa edo ensaiatu barik edo, ateratzen zaizula esatari lan hori, baina zuk praktika handia eduki duzu, azteko, ezara orain Realaren partiduak kontatzen hasi. Badaukazu, hain ezaguna ez den beste fase bat ere bai. Bai, oso jende gutxik ezagutzen duena, ze aukera hori zegoelaren oso jende gutxik zekien, baina bai, 2007-2008 denboraldian, orduan sextak ematen zituen irekian la sextak larunbat gauetan partidak, eta hor aukera zegoen neurketak galegoz, katalanez eta euskeraz jarraitzeko. Eta, bai, denboraldi bat egin nuen euskerazko neurketa, baina orduan etzen Reala, orduan izan ziteken Barça Espainol, edo kontua da, Anoetan partida baldin badozen ere, nik hegazkin bat hartu behar nuela eta Bartzelonara joan behar nintzela, hankabina batean sartu, eta telebistatik ikusten nuena kontatzea. Eta hura bai zen, ez da orain bezala gu irratian larra daukagula, edo Gari Uranga, edo Ane Bergara... Zeu bakarrik. 80 minutu bakarrik. Bai, eta gero gainera goratzen naiz, golak eta zeudenean, hango langilek eta zuten zidaten. Karo, igual imaginatu, Real Madrid-Mallorca, adibide bat jartzearen, ezta? Real Madrid gola egiten zuen, baina ez dituzu kantatzen golak. Nola hasiko naiz? Euskeraz entzuten adien esaten duzu gol, ez? Gola dagoela nabaritzeko, nola hasiko gara kantatzen? Hau, euskaldun izan eta Real Madriden golak ez ditu, horrela eta horrela kantatu. Eta bueno, ez, horrelakoetan pixka bat justifikatu beharra, baina bai, hori ere egin nuen, hori izan zen pixka bat futbola ematen nire lehen esperientzia. Irratian aurrez ere tarteka partiaren bat edo beste kontatuta neukan, baina jarraikortasun batekin, bai, horra hasi nintzen. Eta gero, Euskadi irratiak daukana da, edo Hiru Erregen Maila saioak adibidez,
denetarik egin behar izaten dela, eta zuk kontatu duzu zela beste hainbat kirol emankizun ere bai. Bai, eta garrantzitsuak, eta hor adibidez ni daukate oso gogoan, ze eskubaloiaren asko gustatzen zait, eskubaloia ikusten gozatu egiten dut, eta beraberaren kopa tituluak, liga tituluak, Itxakok EHF kopako final bat jokatu zuenean ere hori kontatu nuen Eli Pinedo, olimpikoa, domina daukana, nire ondoan zegoela aditu bezala, eta bai, irratia ematen ari zait horrelako esperientzia aberasgarriak bizitzeko aukera. Eta egia esan, iruditzen zait askotan ez dugula baloratzen, ze sorteko dun garen gure lanaren bitartez zeman momentu historiko bizitzeko aukera daukagun. Eta ni saiatzen naiz, orain hortaz gozatzen eta konstiente izaten, orain pandemiarekin ez da, lehen urtean bidaiatzen Napoliratzen, zenba jendek egon nahiko luke gure tokian, ez da, ezin bidaiatu, ezin etxetik atera, eta gu hemen gabiltza, batera eta bestera. Eta bai, saiatzen naiz, egiten nahi naizena disfrutatzen eta eskertua sentitzen. Euskadi Irratiak, esango nuke, ez daukala beste kate batzuek eta beste edabide batzuek daukaten futbol menpekotasuna. Askoz ere zabalagoa dela zuen eskaintza. Horrek alde onak izango ditu, baina alde txarrak ere bai? Nik uste dut menpekotasuna badaukagula guk ere, saiatzen gara beste kirol batzuei lehioa ematen, baina gure zuzenekoak askotan futbolak baldintzaten ditu. Eta gainera orain lehen mailan 4 euskal talde dauzkagu, baina bost ere izan genituen. Eta giza baliabide aldetik ere gu ez gaude sobran, ez daukagu jendea sobran, eta asko kostatzen zaigu. Eta askotan futbolagatik alboratu egiten ditugu beste kirol batzuk, baina pilotak pisu handia dauka gurean. Arraunak ere bai. Arraunak ere bai udaran, bai, baina nik uste dut futbolarekiko morroi ez izatea gaur egun oso zaila dela. Elkarrizketen bidez, bai, hor lantzen ditugu beste, ez? Irudipena korrikalariak, bai, belar hokeiaren inguruan hitz egiten dugu. Herrikirolek ere... Herrikirolak ere, bai. Uste dut, Euskadi Irratia bezalako oihartzuna daukan beste edabide asko ez direla egongo, kiroloiei, darte handiagoa edo txikiagoa, baina ematen diena. Bai, zentzu horretan bai. Nik gehiago esaten nuen akaso, zuzeneko kontaketak emankizunak, baina bestela bai izaten gara, eta guk hor daukagu, ordu erdiz behin kirol redakziora ditzen diogun tarte bat, dela hain zuzen ere, beste kirol minoritario, ez zait gustatzen hitz hori erabiltzea, baina hainbeste oihartzun ez daukaten kirol horien inguruan, gutxienez, mendi lasterketa bazenik irabazi duen, edo atletismoko probak, edo bai, saiatzen gara, iruditzen zait gainera, edabide publiko bezala badela hori gure egin beharretako bat. Eta horrek ematen dizue, lehen aipatu dugu futbolariekin harremana egitea oso zaila dela gaur egun, beste kirolariekin harremana estuagoa izateko aukera? Bai, ematen du. Ze hortan gu gainera latoso xamarrak ere bagara. Eta bai, kirolaria non, saiatzen gara 3 erregen maila ere, ara iristen. Eta hori anekdota daukagu adibidez, Maialen Txorrautekin. Eta Maialenek beti esaten digu. Euskadi Irratia beti dago. Ni nagoen tokian, beti deitzen didazue, beti zer moduz, beti... Eta horrek gero erantzun bat ematen dizu, eta Maialen Txorraut beste askorentzat elkarrizketatzeko oso zaila baldin bada, guretzat ez da hain zaila. Berekin landutako harreman bat badaukagulako eta zaindu dugulako bere ibilbidea. Ez gara gogoratzen Maialenekin bakarrik hori da, olimpiadetan domina bat irabazten duenean. Ez, bestela ere bai. Esan dozu oraintxe bertan, edabide publikoa garen aldetik badaukagu erantzukizun hori. Edabide publikoa zareten aldetik, oreka asko egin behar dituzue? Adibidez, futbolera etorrita. Mundu guztiari eman behar zaio bere tartea. Eta gainera, ezin ditu batzuk aserratu. Ez dakit nola esan, kontu handi zibili behar zarete? Nik ez du sentitzen hori. Eta gu gainera, 3 erregen mailan bagara, anarkiko xamarrak esan nahi dut. Gu ibiltzen gara etxean bezala. Daukagun giroak ere ematen digu horretarako aukera pixkat, ez? Ez dugu asko zaintzen gainera, ez zaigun nagusirik eta etortzen horrela zer egin behar dugun esatera eta tentuan bizibiltzeko guk gure redakzioan, eta gure entzulek oso garbi daukate bakoitza ze taldetakoa garen, ez dugu diskutatzen. Orduan, nik uste dut ardura esaten dudanean
eta orain kirol minoritarioak aipatu ditut, baina adibidez, emakumezkoen kirola gero eta oi hartzun handiago hartzen ari da. Eta nik uste dut hor bai, edabide publiko bezala, oraindik ere zer egin asko daukagula. Gu ahalegintzen gara, baina ez gara iristen, eta gizonezkoen kirolari ematen diogun oi hartzun berbera, kasu honetan futbola izan daitekena, ez diogu ematen emakumezkoen futbolari. Nik uste dut hor egin behar dela lanketa bat, ze orain askotan esaten da, eta eskatzen digute berdintasuna eta emakumeen kirolari ere eskaini behar zaio bere tokia, eta nik uste dut hori prozesu natural bat izan behar dela, naturalki atera behar den zerbait, baina sinistu egin behar dela, eta ez dakit banik erabat sinisten dugun hortan, ze baliabide gehiago beharko lirateke, eta ez dira jartzen. Eta ez badira jartzen, mugatzen gara egiten dugunera. Zuek entzun da transmititzen duzuen beste gauza bat da rollo ona. Pike sanoa, rollo ona, baina kirol kazetaritzan ez du gero eta gehiago saltzen anti-sentimentuak? Ez dakit, gu anti hortatik urruti gaude. Oso urruti zaudete. Bai, oso urruti gaude. Nik uste dut hori ez dela sanoa, eta hori transmititzea, ni desde luego etxean baldin banago asteburu batean, eta jasotzen ditudan mezuak baldin badira, eskorrak edo sortzen dutenak, seguruenik irratia itzaliko nuke. Ez dakit hori saltzen den, nik uste dut forofismo asko dagoela, eta kaso hori izan liteke pekaturen bat, gero ikusten dugu, zer nolako kondo gertatzen diren batez ere futbolean. Gauza bat garbi izatea bakoitza nor den, eta zeinen alde dagoen, eta abar. Eta beste gauza bat da forofismo eta bufanda kazetaritza hori. Eta bigarren horrek ez daukan euki beharko lukeena baino tarte handiagoa edo presentzia handiagoa? Izan daiteke, zen nik uste dut orain askotan kirol emankizunak bai bilakatzen direla showa, ezta? Eta nik uste dut hori ez dela mesedegarria, sortzen direlako antitasun horiek, ez? Eta horrek gero liskarrak egartzen ditu eta foioiak egartzen ditu, eta oraindik ez gara hortan erori, eta espero dute hortan ez erortzea, gure pike sanoarekin jarraitzea. Zelan ikusten duzu sare sozialak, orain Twitch, kirolariek euren bakoitzak bere profila dauka, berak nahi duen albistea emateko. Klubek, taldeek, ere bai. Gero, badirudi errazagoa dela Twitchen kanal bat daukan batengana joatea eta elkarrizketa ari ematea, irrati saio batera joatea baino. Zelan ikusten duzu zuk hori guzti hori? Bueno, kazetari naizen aldetik ematen dizu zer pentsatua, ez? Esaten duzu, zerbait gaizki egiten ari gara. Zerbait gaizki egiten ari gara, kirolari batek nahiago baldin badu hitz egin, baina kaso hor dago problema, ez dugula gertutasuna, baina lehen esaten dizuna, nik uste dut bi aldeen arteko zerbait dela. Eta hor, horma bat badago, eta nik ez dakit zergaitik eraiki den horma hori, eta kosta egiten zaitu lortzea, baina bai, hori lortzen duena horren kontra ezin duzu. Kirolariak erabakitzen badu nora jo, horren aurka ez erkutsi egitea daukazu. Bidea landu eta horma botatzen ahalegin du, baina... Eta hori horrela dago, eta gaur egun informazioa jasotzea ere, ez da erreza, hainbeste bide daude, hainbeste sare sozial daude, erotuko garela, ez? Bateko Twitter, Facebook, Instagram, Twitch, nire Twitchen pikima galdu egiten naiz, Enaiz iritsi hortara, baina esan duzu, ez da erreza, egunean egotea. Eta irratiak zegin behar du? Orain arteko bideari jarraitu, egokituz, baina gutxi gora bera ezagutzen dugun irratia, adibidez ikusi zaitugu, zeure burua grabatzen, emankizun bat edo kontaketa bat egiten zenuen bitartean. Pauso txiki horiek eman bai, baina bere esentziari eutxiz edo zegin behar du irratiak? Nik uste dut irratiak, esan dizuten, ni beti izan naiz irratiaren oso maitale handi bat, ezta? Eta nik uste dut irratiak bere esentziari heldu behar diola, baina egokituz, eta egokitzapen hori ez dakit nola egin behar den. Gero eta gehiago ikusten ditugu, eta niri galtzen du irratiaren xarma akaso aurpegia jarri behar duzulako, baina orain kirol saio asko ikusten dira entzun eta ikusi alditzakezunak aldi berean, eta hori akaso bai da bide bat pixka bat modernizatzeko edo aurrera pauso batzuk emateko, baina hor ja irratiak bere xarma galdu egiten du.
egia da guia oso esponituta gaudela, ez da, sare sozialen bitartez, azkenean jendeak ja maitan urbi eta hotxez ez, ja aurpegia ere jarri egiten dio eta hor magia galdu egiten da, ez? Baina, niri pena ikaragarria emango lidake, irratiak bere betiko esentzia galduko balu. Naiz eta onartu egokitu beharra dagoen, ze gazteen artean gero eta zailagoa da, ezta? Gazteren bati entzutea irratia entzuten duela. Eta hor aplikazioak daude, eta aplikazioen bitartez ere jarri behar dira, baina hori bide hori ere ondo egin behar duzu, eta bide hori erraz jarri behar diozu, nahi baldin baduzu hori behintzat zure apostua izatea. Eta entzule tradizionala galdu gabe, gainera? Hori da, ze guk hortik asko daukagu, asteburuan, eta guk gainera daukagu gure entzule asko ez dira kirolzaleak, eta niri hori ikaragarri gustatzen zen. Guk azkenean beste saltsa balen esaten zenuen, ezta? Rollo on hori ere saltzen dugu, eta nik uste garai hauetan gainera, inoiz baino garrantzitsuagoa dela hori zabaltza, eta guk horrekin badauzkagu bai entzuleak, kirolzaleak ez direnak, eta hori niretzat sekulako meritua da. Amaitzen joateko, Maitane, kirol kazetari izan nahi duen, berdin zait, neska zein mutil bati. Ze esango zenioke, badaukalako bere alde ona, gozatzea adibidez, ondo pasatzea, lanean ondo pasatzea, baina gero esan dezagun gizartearen, parte handienaren kontrako korrontean zoaztela. Lan egiten zue, asteburuetan beti, jaiegunetan beti, balantza horretan zuk ze esango zenioke? Benetan nahi duena baldin bada egin dezala. Eta ez dezala alboratu, niri nik txikitatik oso garbi neukan kazetaria izan nahi nuela. Gogoratzen naiz eskolan, zegoela tutorea, nire gurasoei esaten zina, ez baina ez dauka irterarik. Eiozu utzi kazetaritza ikasten. Eta nire amatzen dut, nola ez diot utziko, hain garbi izan baldin badu beti. Nik hori izango nieke. Nahi baldin badute, sentitzen badute, bokazioa baldin badukate, egin dezatela. Ze azkenean gustoko tokian ez dago aldaparik. Eta gustatzen baldin bazaizu, asteburuak, bai, nik zer esango dut. Hori akaso nire etxean dagoenari esan beharko zaio, ze paketea etxekoek daramate gehiago. Segulanean gozatu egiten dugu. Eta orduan nik enuke ezer aldatuko. Gustoko tokian ez dago aldaparik. Bi labur-laburrak amaitzeko. Bat, egia da Gallastegi oporrak eman eta telebistan informatiboetan dabilen bat berreskuratuko duzuela programarako? Nola? Galdu egin naiz? Egon zan bat kiroletan zuekin, orain telebistako albistegietan lanean dabilena, Gallastegi baino asko sobea zana, egia da, zurrumurruak daude Gallastegiri opor luze batzuk emango dizkiozuela. Gallastegik ez du sekula ontzia utziko. Bale, eta azkena, hasieran esan dizut, zer dago oraindik kontatu ez duzuna? Orain esango diguzu? Edo atera berreko guztian. Ai ama. Ze galdera egingo zen Maitane Urbietak, toki honetan balego? Nere buruari? Bai. Ostras, Aiart, galdera originala da, ze inork ez dit egin orain arte. Baina erantzun hau ez daukat prestatuta. Zer esango nizuke? Ez dakit. Behintzat lortu dugu. Galdera ezberdin hori egitea. Hori da. Horrengorako emango dizkiot buelta batzuk. Horrengorako prestatuta. Hori da. Maiten eskerrik asko benetan, hemen izatearekin. Zuei, oso gustora egon naiz, plazor bat izan da. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.